ibaizabalmunicipio.com. Uno de los mayores nudos que había en el municipio era el enkozamiento del Ibaizabal. Claro, horrek suposatzen zuen udalak egin behar zituela hainbat eta hainbat izapide, tramite, hau martxan jartzeko. Urarekin, adostasun batera heltzeko, eurek hemen ondo sartzeko. Zein izan hasierako gakoa, lehenengo korapio txikia edo, lur desjabetzea, expropiazioa. Bai. Primer nudo que tuvimos que desatascar fue el tema de las expropiaciones. Y eso fue trabajo del ayuntamiento. Tuvimos que hablar con los dueños, con las personas propietarias de la zona, sobre todo, que linda con Zaratamo. Eta, bueno, dirua jarri, horren truke batzuk dirua, beste batzuak birkolokatu ziren, etxe batzutan, adibidez, egon zen bikote nagusi bat. Eta hori, ontsa bertan beste leku batean bizi da herrian, baina beharrezkoa zen hori egiten. Eta ikusten duzuenez, emaitza oso argi izan da. Hemen ja ez dago uholderik, hori dala 4 urte inguru. Eta hori izan gakoetako bat. Una de las mayores preocupaciones de toda esta zona era que no hubiera inundaciones. Y eso se consiguió hace ya 4 años, ya cuando las obras avanzaron después del tema de las expropiaciones y todo esto. Baina, claro, ez zen bakarrik errekaren egitea. Hau zen, urteetarako planifikazio bat. Sabíamos que el proyecto no iba a ser de un día para otro y que el tema empezaba por esa clave que era las expropiaciones. Pero luego todo esto es un proyecto integral que le ha dado a toda la zona de Sugutzu pues otra cara. Y eso también se nota, todo el mundo sabe, todo el gentío que suele haber por aquí, eta zenbat jende erabiltzen duen, herritik ibiltzeko, merkadilloraino eta hori guztia. Honekin paralelo, jarduera txikitxo bat egin genuen bai, hermano Victor kalean, gero ikusiko duguna, hasierrek azalduko zuen, baina importantena hori zen zen, argi geratzeko. Planifikazio bat epe luzera, oraindik ez da amaitu, amaieran esango zugu zein den urrengo fasea, proiektuen urrengo fasea. Baina hau ez da izan jarduera bakar bat, beste leku batzutan egiten den moduan, igogailu bat, edo espaloi bat konpondu, edo analako. Hau izan da, herriari beste zentzu bat emateko. Y el sentido que se le ha dado a este proyecto de largo plazo, de largo recorrido, pues, bueno, ya emaitzak ari gara ikusten. Eta emaitzak agariko, los resultados son ya notorios y en la gente, pues si preguntáis por el pueblo también, todo el mundo sabe que ya lo que se ha realizado aquí y sabe también que se va a seguir incidiendo en otras zonas que ya veremos luego. Bi gauza egin zirela. Bata egin zen hitzarmen bat Ura eta Zaratamoko udalarekin. Hitzarmen horretan jartzen zen instituzio bakoitzak zer egin behar zuen. En ese convenio se ponía que tenía que hacer cada una de las instituciones. Y entonces Iñigo Kondo esan duen bezala, guri segokigun, ez geunden oso ados, baina guri segokigun desjabetzak egitea. Nos tocaba hacer las expropiaciones. Ahí hubo un gasto terrible de dinero que hubo que utilizar para recolocar a las personas que vivían en las viviendas y para comprar los pabellones que se iban a expropiar, que estaban en la parte de mercadillo. Y luego se hizo otro convenio también, que fue el convenio de Txomin-Egilior, con la Diputación Foral de Bizkaia, con infraestructuras, con carreteras. Eta hori ere egin zen, konbenio hori ere egin zen, udal bide bihurtzeko Txomin-Egilior, eta udal bide bihurtzen zen heinean, eskatu zitzaion eta lortu zen aldundiarekin hitz egin da, aldundiak zati bat ordaintzea eta ez galdakaok bakarrik ordaintzea guztia berritzeko. Eta aldundiak eskatu digu EP batzuk betetzea. Nos ha pedido cumplir unos plazos y por eso en el cumplimiento de esos plazos que nos había pedido la Diputación Foral de Bizkaia es por lo que hemos tenido que coordinar las obras de Txomin-Egilior con las del Puente Nuevo, porque si no, no conseguíamos cumplir los plazos que nos había impuesto la Diputación Foral de Bizkaia. Lehenengo gauza egin zena hemen izan zen, hemen lehen bazen, buelta guztia ematen zuena eta autoak ibiltzen ziren, emetik. Bide honetatik autoak ibili zitezkeen eta normalean autoen pasabidea izaten zen. Orduan lehenengo gauza ikusi izana zen, ibai ertzak behar zuela oinezkoentzako ibilbide bat, necesitaba un camino peatonal. Entonces se estrechó el camino, se le quitó a los coches, no se puede transitar en coches y lo que se ha conseguido es que desde el puente de Plaza Coeche hasta el otro puente se puede hacer un itinerario, un paseo a pie.
oinezkoentzako ibilbidea. Eta hori izan zen lehenengo gauzea ikusi izana globalitate horretan berreskuratu behar genuela. Eta joan behar garela egiten ibilbide bat Torrezabaleko zubitik Merkadilloko zubirarte. Eta apurka lortu dugu hori izatea oinezkoentzako ibilbidea. Eta hemendik aurrera ere beste pausuk batzuk emango ditugu ibilbide hori guzti hori lortuan. Hemen egoitza pilo dauz, nagusien egoitza pilo. Eta hain, fijatzen basari jendeak erabiltzen dau, nagusien egoteko, eta buelta emoteko, honek beste aukera batzuk emondotzeo jente guzti gara. Eta esan dugun moduan, ona heltzen gara Hermano Victorrera. Hermano Victor egin zen, paraleloki, obra hau egoan bitartean, hau, lasaitu zen. Zaten da moden gazteleraz, amabilizó la zona. Y se quitó un montón de espacio de los coches para que la gente pudiera transitar de una manera más tranquila. Como veis, eta gero gainera, argiteria bai betu zen, barriztu zen, bolardoa jarri ziren. Espaloietan bolardoa jarri ziren, espaloiak ziurtatu zen, espaloiak izango zirela bakarrik oinezkoentzako, autoen tokia kendu egin zen alde batetik eta beste aldera eraman zen, bide gorri antzeko bat eginez, ibai ertzeko bidea edo ibilbidea eginda egon arte, se hizo un camino para poder pasar hasta la zona de la parte de atrás de Zuazo, o sea, Mercadona y Obramat, donde están ahora, se hizo mientras no estuviera hecho este camino que iba por al lado del río, que estaba la senda que seguía por al lado del río, y se cambió toda la luminaria y se dio prioridad peatonal. Oinezkoentzako lehentasuna eman zen. Eta horri izan zen, asko irabazi zuten oinezkoak, eta orain autoak bakarrik etortzen omen dira, etorri behar badira futbol zelaira edo zerbait ekartzera. Bestela, lehentasun guztia oinezkoak daukat. Hori sartzen gara, obra honetan, bakizue nondik datorren obra hau, ezta? Bueno, Esteban Loroño kutsi zuen herentzia bat, udaletxean, demora pasatu zen, inork ez zuen ezer egiten, eta azkenean aurreko legealdian, heldu ginen eta hasi ginen kontaktuan jartzen familiarekin, familiaren albazeekin, con los albaceas de la familia, eta lortu zen behintzat bere herentziaren diru hori hemengo egoitza handitzeko erabiltzea. Zergatik, eraikin hau udal eraikina da. Justo, egoitza bakarra da, non eraikina municipala da. Beraz, handipen hau, 3 milioi ingurukoa ez? 3 milioi eta erdi, bai. 3 milioi eta erdi, Esteban Loroñoen herentziatik 600.000 euro inguru egon ziren, eta erabili ziren horretarako, eta beste guztia udalak jarri dago. Honen ondorioz, hemengo jentea egon halko da, hemengo egoiliarrak egon halko dira panaka geletan. Hori da helburu nagusiena. Las personas usuarias de la residencia, gracias a la ampliación, van a poder estar individualmente en habitaciones. Ahora hay habitaciones en las que están en parejas. Y ahora, después de la obra, que como veis ya ha avanzado mucho y bueno, ya tiene otra pinta, van a ver una mejora bastante significativa en el tema de la calidad que van a tener aquí. Bueno, sí, la dignidad y la forma en la que van a residir aquí en la nueva ampliación, ya que las habitaciones estaban dobles, todas se van a convertir en individuales. 60 pertsonak abitzen dira hemen. 60 pertsona eta egoten ziren binaka jarrita. Orain kabituko dira 60 pertsona baita ere, baina bakoitzak izango du bere logela eta bere komuna. Oso importantea da pertsona nagusien duintasunerako bakoitzak bere komuna edo bere gauza pertsonalak egin ahal izateko tokia edukitzea, egon beharrean konpartituta. Geneukan eraikinarekin hori ezin zan lortu, no se podía conseguir que fueran habitaciones individuales y por eso se optó, pues como bien ha dicho Íñigo hablando con las albaceas del testamento de Esteban Loroño y del dinero que le dejó al ayuntamiento, pues se optó por utilizar ese dinero en la renovación de esta residencia y en la ampliación de esta residencia municipal. Claro, baina honek bera suposatzen dau, inguru guztiari beste zentzu bat eman bariakola. Ja, sartu garen esamen horretan, espazio hau bai, pentsatu zen, eta hemen kirolgune bat egongo da, bai. Hemen egongo dira tenis pistak. Oso erratuta pare bat tenis pista egongo dira, bai, eta jolazteko. Justo atzeko partean dauka bere tokia,
tenis pista bakarra dago eta padel pistak daude. Eta hemen dago kluba, tenis kluba. Elizalde mendian kluba dago hor. Eta orduan beraiek egin duten eskaera bat nahi zituztela egiten dituzten eta daukaten tamainarekin eta partaide kopuruagaitik behar zutela jadanik eduki instalazio handiagoak. Orduan ikusita obra hau egingo genuela, jadanik obraren proiektuan sartu genuen pista berri bat egitea. Instalazio berriak egitea hemen alde honera. Eta instalazio berri horien inguruan joango dira, aisialdirako tokiak, eta jendeak deskantzatu ahal izateko, ibilbide honetan deskantzatu ahal izateko tokiak. Ibilbide honetan faltan botatzen zutelako batzuk aulki gehiago egotea edo deskantzu toki gehiago egotea. Orduan, hemen joango da deskantzu toki hori, eta horretaz gain ibilbide guztian, Obramaten eta Mercadonaren inguruko ibilbide guztian aulki berriak jarri ditugu. Jendeak deskantzatu ahal izateko, baina hau izango da, toki berdea kirol pistekin eta aisialdirako tokiarekin eta deskantzurako tokiarekin. Aprobetxatuz jadanik egingo genuela obra bat, bertan sartu genuen obra hau ere bai. Aprovechando que se iba a agrandar la residencia o que se iba a ampliar la residencia, en ese proyecto de ampliación se han metido todo el adyacente para hacer unas pistas de tenis nuevas y una zona de esparcimiento nuevo. Zubi hau, egin behar zan, parte guzti hori eraiki zanean. Hau da, baldintzetako bat zan, zubi hori eraikitzea. Formika zaharra bota zan, eraiki zan, industria komertzial egunea hau, eta horren barnean sartzen zan zubiaren eraikuntza. Ze pasatzen da? Denboran zehatu ziren, eta egon garen ez hitz egiten eta bultzatzen azkenean errealitate bihurtu da. Baina hau egin barik ezinezkoa zen, gero ikusiko dugun Txominegi Lihorreko guztia egitea. Hemen lortu dena da, Txominegi Lihorren zegoen transito eta trafiko guztia hemendik bideratzea nazionalera. Errepide nazionalera bideratzea hemendik. Eta horrela, Txominegi Lihorren eta Emano Victorren bizi diren galdakostar guztiak bizi kalitate asko handiagoa lortzen dute herri barruko herritar bezala kokatzen ditugulako. Se saca todo el tráfico de Txominegi Lihor que solía utilizar la gente para llegar desde la autopista a la nacional atravesando Txominegi Lihor, se saca la carretera nacional por aquí, por una zona que es una zona comercial o industrial y no crea tanto perjuicio a las personas que son galdakostarres. Eta hirigintza eredu barrian, egoztakizaren esan, eta jasangarritasunan aldetik, eraztunak trafikorako lehen etxita dauz. Edozein jardura egiten duzuna, edozein obra edo, lehen ezten da beti izatea norabide bakarreko eta eraztun moduan ibiltzeak kotxeak herrietatik. Beraz, hau zen, eraztun oso handi bat, herrian beste leku batzutan egin dugu, kaleak norabide bakarreko bihurtu adibidez, baina hau zen, gure adibiderik zaiena egiteko. Eta azkenean lortu da, eta esan da moduen azierrek, trafikoa errepide nagusira pasatu da. Eta hori importante, hemen kamioa asko urtutzen direz, dinamitatik, eta on ja ez die pasatzen sugutuk. Lo que estaba claro es, veis la altura que tiene el puente. Esta altura que tiene el puente no ha sido una cosa que hemos dicho desde el Ayuntamiento de Galdakao, no hay que darle esta altura. En principio, cuando se aprobó la unidad de ejecución que iba a Mercadona, Obramat y toda la parte de ahí, tenía que hacerse el puente, habían mandado a hacer un puente que iba mucho más bajo. Pero cuando se hizo el encauzamiento del río, decidieron que el retorno a 500 años o la línea de inundabilidad a 500 años estaba 1 metro por encima de lo que habían aprobado en principio. Por lo tanto, ese 1,5 metros hubo que volver a hacer el proyecto del puente y hubo que levantarlo y adecuarlo a la urbanización ya existente y a la carretera general. Y entonces la gente, pues como lo veía tan alto, pensaba que iba a ser una barbaridad. Pero bueno, pues ahora ya veis que ese camión tan grande que está entrando va a entrar sin ningún problema y no va a tocar el suelo en ningún sitio como algunos o algunas podían decir en algún momento. Y pasan los camiones tranquilamente. Orduan, hau izan da, errekaren enkauzamientoaren ondoren ertara dituztenean inundabilidade lerro berriak derrigortu egin dutela
500 urteko retornoko lerrotik gora egotea zubia. Eta horregaitik, zubia jarri da altuera horretan, baina egokitu egin da zegoen urbanizazioarekin eta nire ustez lan ona egin dute horretan. Herrien bi zubi hiru, bale. Hiru zubi historiko dekogu. Bata Merkadiokoa, bestea Torresabalekoa eta bestea Puente la Torrekoa. Puente la Torrekoa egiten da muga Usansologaz. Ni horrek izan dire gure hiru zubi historikoa. Beraz, gero eraiki direnak eta hori guztia, bale, mi ez teki balio, ondare balio hori. Guretzako oso importantea zen, egin zanean hango jarduera, mantentzea eta era moderno batean lotzea, hori izan zero korten hori jarri zana. Horbe urten ziren pilo bat artederretako aditu eta historiadore, baina, bueno, nire ustez emaitza hor dau eta jente habitu da, eta beste. Beraz, uste dugu gainera, pasatzen bazarie, ikusten duzuzelan ure alde batetik doa, bestetik ikusten da osorik, zubia, eta egoesan aditua gainera, hau Gasteizko zubi beste zubi historiko bat egin zauena zen, Koruñako katedratiko bat, atzean egon zana, oso importante zen. Tipua, esan etorria donor, hori egitera, proiektu hori egitera. Bueno, eta hemen ja, sartzen gara Txomin egile horreko amaieran, jarduera ikuste duzuenez. Holan, hau da, oinezkoentzako espaloie, haban ditu zen, lasaitu zen pilo bat, etxe hauetako sarbidea bai ikusten duzu zelan, hobetu dan. Etxe hauek irisgarri bihurtu dira. Se han hecho, pues ahora, la accesibilidad a las viviendas, a los portales, pues se ha conseguido con la urbanización de Txomin Egilior. Bai, etxe hauek oso zarra direz, bai. Dire historikoak herria. Eki ez egun urtetik gora, batzuk. Orduan, ikusten duzuenez, eskairak eta aldapa jarrita, bueno, beste bizitza batean monjakia, eta polito jarri da. Egi da, jarri direla bai jenteak ez aparkatzeko. Baina hori beste oso. Ikusi izana zen, hemen bi norabideak mantendu behar zirela, se tenían que mantener las dos direcciones aquí para que pudiera entrar y salir el tráfico de explosivos Río Tinto, de la fábrica de explosivos Río Tinto. Entonces, se han mantenido en este tramo, solamente hasta la entrada de explosivos Río Tinto se han mantenido para que los camiones no tengan que entrar por Txomin Egilior, puedan entrar por aquí y puedan salir por aquí los camiones de carga de explosivos Río Tinto. Bueno, ahora es Masar. Baina esaten zuten nahi zutela markesina eraman, eta esan diegu ezetz. Esan diegu markesina gelditu dadila, hemen paratu egiten du galdabusak, eta orduan, bueno, ikusiko dugu, aber nola heltzen garen akordio batera dodana dalakoa, baina printzipioz beste bat jarri desatela beste aldean. Eta orduan, norabidea da, Bizkaibusa emetik pasatzen da, pasa por aquí el Bizkaibus, que va hacia Basauri, y el que viene de Basauri sale a la General y pasa por la General y hace la parada en la música escola que antes no hace. Eta gero, pues esperemos que de aquí a poco, en 3-4 años, desaparezca la estación del tren también y ya veremos a ver cómo aprovechamos esa zona. Hori beste negoziaketa bada merkogaz. Beagaz eta jakiteko zer egin ibilbide guzti honegaz. Merkantzietarako erabiltzen bada, bueno, ez bada erabiltzen, herriak erabiliko ebala. Ondino ez dago bide berde moduan egon, ez da ezagutzen duz. Lekun berrikoak eta holan, eta oso politeiz, antzineko trenbideak jendak ebetzen da bizikletekaz. Ondino ez dago aurreikusita, beraiek esate dutelako agian erabiliko dutela merkantzietarak, que igual se puede utilizar para mercancías. Baina gure asmoa izango da que no se utilice para mercancías y que dejen por lo menos esto libre y si van a soterrar y van a ir por la zona de Bengoetxe, pues aquí utilizan para otros usos. Esta carretera era de la Diputación, pero gobiernos anteriores bueno, anteriores no, 15 días antes de entrar yo a la alcaldía, vamos a ser claros, se firmó el acuerdo de cesión de la Diputación hacia el Ayuntamiento de esta carretera, para poder llevar a cabo todo el proyecto. ¿Qué pasa? Que la Diputación, cuando cede carreteras a los municipios, las cede en las mejores condiciones, y no era el caso. Ulertzen da, orduan, gero egin gendunean, hitzarmena hau konpontzeko, heldu ginen akordio ekonomiko batera beraiekin esanez. Jode, guk ezin dugu dena ordaindu eta hau izan behar da denon arteko hitzarmen bat. Eta bai, onartu zen, horretik Aldundiak jarri zuen diru bat, eta gero udalak beste bat. Bai, bion arteko, erakunde bien arteko akorde bat izan zen.
beste barik, hori komentatzerren. Bidearekin gelditu da beste hitzarmen bat eginda jarriko direla Bizkaibizi puntuak. Bai. Eta Bizkaibizi puntuetariko bat egongo da hemen Zugutxun. Egongo da hemen Zugutxun. Futbol zelaiaren ondoan, orduan guk egiten duguna da instalazioa egin Bizkaibizirako eta beraiek jarriko dizkigute Bizkaibizi puntuak, bizikletak jartzeko tokia. Baina hemen bakarrik? Ez, 6-7 puntotan Galdaka osoan. Baina hemen bat. Horregaitik guk hemen egin genezaken edo espaloi gehiago edo bizipista txiki bat egin, baina optatu dugu bizipista egiteko puntu hori jarri dezaten eta gainera bizipista orokorra pasatuko da Nacional 634 horretatik, 624 errepidetik va a pasar por la Nacional 634 y ya tiene proyectada la conexión con esta bicipista para llegar hasta aquí. Por lo tanto, nosotros nuestro trabajo ya te hemos hecho. Ahora lo que falta es licitar el proyecto de la Diputación Foral de Vizcaya, que está en licitación, está en aprobación definitiva, se va a licitar y según dicen la parte de Bengueche hasta Uturribay, hasta donde está el BM y la rotonda del BM, se va a hacer el año que viene. Entonces ya, pues con eso tendríamos, o se va a empezar a hacer el año que viene. Tendríamos ya pues toda la bicipista con su ramal hasta Zuaz. Hemen egin duguna, ikusten duzuenez, vale, konpondu hori guztie eta rollo bai. Baina, saiatu gara egiten, askotan aipatu dut urbanismo de Bisturi esaten dena, gune txikietan espazioak sortzen. Banku batzuk jarrita, banku batzuk jarrita eta, bueno, leku lasaietan jentea biltzeko espazio apurtxo zabalagoak lortuz, inguru guztiari beste itxuro bat emoteinako. Eta jenteak erabiltzen dago. Hemen, edo gero ikusiko dugu Maximo Moreno alboan, zelan jenteak erabiltzen dauzen espazio horiek, bardin egin duen ambulatorio aurrean, adibidez. Askotan esan dut, Galdako da dana. Eta saiatu behar gara, dekoguna, konpontzen edo behintzat beste itxuro bat emoten. Hauek. Ez aizkio asko gustatzen jendeari, katzarro hauek. Kentzen diotelako zati bat espaloiari. Baina, karo, ez dakitena da honen azpian zuloa dagoela. Esto debajo es hueco. Orduan, jarria katxarro gorri hauek, kotxeak ez igotzeko gora. Ze kotxe bat igotzen bada ona gora, hundidu daiteke edo sartu daiteke zuloan. Eta horregatik jarri dira katxarro gorri hauek. Se han puesto estos cacharros rojos para que la gente no suba con el coche ni aparque aquí. Porque son pasarelas huecas. Hasiera batean, hau jaitxiera egon behar zan, han zubian. Eskiera batzuk ziren, uste dut, ez? Bai. Eta kendu zan aukera hori, eta eskaira batzuk jarri beharren zubitik beran, amaieran, izan zan aldapa hau. Hor ere, ahí también el voladizo es hueco por debajo. Por lo tanto, ahí también, pues como está la bicipista, pues los coches no aparcan o no van a aparcar allí, pero si aparcaran coches podría caer. Y también lo que se hizo es, se reforzó la parte de abajo con columnas para poder poner luego la pasarela que va, la rampa que va hasta allí, cumpliendo con las condiciones de accesibilidad del 6% como mucho. Printzipioz ikusi duzu, zelan egin dugun hauze guztia, ibilbide guztia. Jendeak erabiltzen duen espazio txiki hau, txikia dela, baina hemen egoten da jendea eskantzatzen, jende nagusia bat ez be, beste izaera bat emondotzegu guneari. Hor ikusten duzuen esan hori. Gailu gorri horiek zan ditzen diez, bolardoak edo, plastikozkoak, bai. Hori Holanda, basirrek esan dagoena gaitik. Gero etorkizun batean, bidegorria bizipista zeten dan hori, botuko da amendik, eta ja hortik sartu ahal izango da. Nire aldundiaren lana da, ordan dukitxeguna da prest. Hori guztia egin ahal izateko. Bai, hortik atzetik etorko da. Joango da Bilboko norantzako alde hartuko du bizipistak, sartuko da Plazakuetxeraino, zebrabidea dagoen tokiraino beste aldera pasatzeko eta jarraituko doandik, baina semaforo horretan zabalago jarriko dute eta semaforotik pasatu egingo dira bizikletak alde honetara etortzeko bidea hemendik eginez. Azkenean, Maximo Moreno parkea handiagotu egingo da rotondaren alderaino. Orduan, hemen itxi duguna, egin gabe itxi duguna, da gero Maximo Moreno parkea berrizten dugunean handitu egingo dugulako Maximo Moreno parkea eta hortik bizipista pasatuko delako honekin bat egiteko.
En dirección Bilbao, la bicipista cogerá uno de los carriles de dirección Bilbao, entrará hacia Plaza Coeche para poder pasar a la otra parte y seguir por por el carril de dirección Bilbao. Dirección Bilbao, en principio, en algunas zonas perderá uno de los carriles para los coches y lo ganará para la bicipista. Y luego lo que hará es en el semáforo, donde está el semáforo peatonal, pues hará un paso para bicicletas y lo unirá aquí con este camino rojo que hay aquí, justo con el paso de las bicis hacia el otro lado. Y lo que hará es el Parque Máximo Moreno, que ahora os dirá Íñigo seguramente cuáles son nuestras siguientes actuaciones en esta zona, pues agrandará el Parque Máximo Moreno. Vale, orduan amaitzeko, azerrik esan den moduan. Hasi gara, desjabetzekin, espropiazioak, Hermano Victorren konponketa lasaitzea edo argi bai barriztu dugu. Heldu gara hango Zubire, Mercadonako Formikako Zubire. Bajatu gara goitik eta trafikoa ikusi guzelan lasaitu da bai, trafikoa kendu da. Ikusi dugu zelan, Txominegi horren hasieratik beraino, lekuak dauzela, leku ezberdinak lasaigune moduen eta jenteak espazio berri horiek aprobetsatzeko. Eta heldu gara Maximo Morenora. Maximo Moreno izango da urrengo fase. Bai. Hasierak izan da moduen, Aldundiak egin beharreko lana hori da. Baina guk tartean ingo duguna izango da honi, beste izaera bat emon, beste itxura aldaketa bat. Eta ikusten duzuenez, parke hau ondo dago, herriaren erdian, baina berreskuratu behar da beste gauza berri batzuekin. Alde batetik bankuak berriztuko dira, lurragaz gabiz pentsatzen zein den gauzarik egokiena, lurra hobetzeko eta barrizteko. Umeentzako lekuak bai egotea aurre ikusten da, umeek aprobetsatzeko. Eta gero fondoan dekogun pergolarekin bai hor zalantza teknikoak dauz. Pergola horrek filtrazioak dekoz, eta hor aukera ezberdinak aztertu behar diez. Imaginatzen duzuenez, doaz, botatzetik berritzeraino. Eta erdibideko aukera ezberdinak dauze, eta ondino, teknikoki jakin behar dugu ondo zein dan egokien. Nahi esan duen moduan. Printzipioz, zonalde honetan sartuko gara, aldanean, bakizuaren burokrazia eta udalaren dirua ez da lagun batetik bestera aktibatzen, esan da nuen, partidak eta gauza guztiek. Baina badakigu herrian eskaera badala eta hemen sartuko gara hori. Eta hau sartzen dugu proiektu honen barruan. Hala, esan dugun moduan hasieran, proiektu integral bat da, herriak gune berde ahaztu bat edo berreskuratu da, hori disfrutatzen da, eta Maximo Moreno izan behar da horren parte. Ez da barik. Gero heldu behar gara hori Torrezabaletik handago, Torrezabal zubia, heldu behar gara ibilbide egokiekin Torrezabaletik, eta beste zubira, Mercadillo zubira ikusi duzuela baita ere. Orduan hau egin ostean, tokatuko zaigu, edo hortik bide horretatik, edo hortik atzetik, beste zati bat edo beste ibilbide bat egitea, heltzeko Torrezabalera.